beraiek dira udal egitarauari nolabait ekarpenak eta proposamenak egiten dizkietenak beraien ekitaldiak eginaz eta antolatuz eta aurrera eramanaz. Uste dugu hori dela Donostiako aste nagusiko jai eredua, hau da, guztiok parte hartu behar dugu eta guztion parte hartzearekin aberastu behar dugu aste nagusia. Eta, horrekin esan, badakizue, gogorarazi azken 3 urte hauetatik egiten dugula ere aste nagusiaren balorazioa, ikusteko ea zer hobetu litekeen eta baita ere elkartzen gera, bilera deialdiak egiten ditugu, nolabait hurrengo ediziorako aste nagusirako proposamenak jasotzeko. Hau esan da, eskerrak eman nahi dizkizuet, zuei, guztiei, nola ez? Hemen nerekin gaur 25 elkarte eta eragile horretako 4 ordezkari ditut nirekin. Aipatuko ditut aurreneko zeintzu diran 25 elkarte horiek, dira Agata, Asociación Guipuzcoana de Amigos del Tango Argentino, Aldezarra Kirol Elkartea, Arkaitz Añorgako dantzariak, Amarako Jai Batzordea, Amara Jai, Askatuak, Bera-bera patin eskola, Bera-bera errugbi taldea, Bera-bera saskibaloia, Bera-bera eskubaloia, Bera-bera karatea, Bera-bera voleibola, Donosti roller, EASO saskibaloi taldea, Eskola dantza taldea, Fortuna kirol elkarte igeriketa, Fortuna esgrima, Fortuna piraguismoa, Gero Axular dantza taldea, Goizaldi dantza taldea, Herri dantza taldea, Real Club Nautiko, Rugby Playa Donostia Memorial Iñaki Arana, Trebeska dantza taldea, Urban Amairu eta Waterpolo Donostia. Zuei guztioi eskerrik asko eta zorionak noski. Konturatzen zarete, elkarte eta eragile haue guztiak mota desberdinetako ekitaldiak, jarduerak antolatzen dituztela, batzuk kirol motakoak dira, beste batzuk gastronomikoak, beste batzuk kulturalagoak nolabait esateagatik, antzerkia, dantza eta esango dizuet zeintzuk ditugun hemen gurekin, bata da Espe Razero, bestalde Enara Ibarburu, Jon Arana eta Manes Eizmen. Galdetu nahi nizueke ze sentimendu sortu zitzaizuen esan zizuetenean gonbidatuak zinatela aurtengo aste nagusiko jai hasiera emateko artillero kanta abestuaz. Hori erregantzatudekoan ez. Eta, esan nahi nuen, guretzat hori handia izan dela, Donostiako hiria gutaz gogatzea eta ekitaldi honetara gonbidatzea. Eta, espero dugu oso ondo pasatzea eta oso hori ezkatzea. Nik rugby taldetik, Hondartza rugby txapelketatik, elkartetik nator. Eta guretzako oso pozamena izan zen, hori udaletxetik udaletxaren berria, guk etortzea eta gero ere apestea artillero. Eta espero dugu festa hauek ondo pasatzea eta giro ona egotea eta jendea ere parte hartzea ekitaldietan. Ni nautikotik nator, Real Nautikotik, eta guretzako ere poza handia izan zen eta ilusio handia izigun jaiari hasiera bat ematea eta gure kluba representatu alizatea eta espero dugu jaia ondo jutea. Aso saskibaloi taldearen partetik eskerrak eman udalari, aukera honengatik, egia esan hori bada, jai hasiera eman izatea artillera bestuz eta kanionazoarekin jaiak hasteak eta emozioa sentitu genuen zerrara pixkat ere aukera eman zigutela jakin genuenean eta nik ere ni aukeratu nindutenean kluba edo representatzeko egia esan gustora sentitu nintzen aukera honekat, eskerrik asko. Eta inoiz pentsatu ote duzuen, edo zuen elkartean inoiz hitzein ote duzuen,
biharko eguna zuena izan zitekeela. Egia esan, ezustean hartu baitu honek. Ni behintzat, inoiz ez duen pentsatuko kainonazoan aterako ginenik klua representatzen. Eta hori handia da gure klubarentzat. Nik uste ondo ingo diola. Eta hori, pozik gaudela hemen egoteaz abatzen. Urduri, biharkoaz ez, bihar gua benola gauden, baina, Egia esan urduri pixkata gauden, doni bintzat, Asoren aldetik, aso partetik eta nire partetik, ez genuen, sari bat da, kainoiketan abesten ateatzea, artilleroa, eta hemen gauden elkarte guztiekin momentu hori konpartitzea, eta egia esan eskertzen dugu. Ni behintzat ez dut inoiz imaginatu hor gainean egon nintzanik kainoiketan abesten, normalan ondartzan edo harrapatzen hau. Baina, eta... Nik ordurena hitz egiten, eta ozen hitz egin dezaket, nahiz eta baxu hitz egin. Gure elkartetik, guk ere ez genuen itxaroten, gure artillero abestea, eta hori izan da, udaletxea guri gonbidatzea hori egitea. Guk gaude joango gara lau, mezta guk ja torneoan egiten ja bagaude justo larun bat goizetik, eta espero dugu ondo dabil, eta ondo izatea, eta gero ondo ospatzea, eta justo egueraldi hona izatea ere. Erregantza dantza taldea nahiko beharria da, 5 urte bakarri da magu, orduan ez genuen nolazera espero dutatzeko horretzea da, oso pozio daude, horretatik. Eta, beti txikiatik ikusi izan dut ikuskizun hau bestaldetik, eta bestaldetik asko, kasu honetan ikustea, zeu eski ez ordin ikusiko da. Eskerrik asko benetan zuei, ze guztion artean egiten baititugu festak.